zaitik, nirekin gau prentzarrakoa emateko, Koldo Iturbe, ezagutzen duzuen kultura esparroa eramaten duen zinegotzean. Gaur Getxo Kultura 2012-2016 proiektua aurkeztera gatoz. Eta aldoetatik argi eta garbi, hasi berri esanez Getxo, referentea dela denok dakigun moduan kulturaren esparruan gure Euskal Herri honetan. Arro gaude honetaz eta beraz, etorkizunean ere referente izaten jarraitzeko lanean arituko gara. Horiek horrela, legealdi planean zehaztutakoaren arabera, Getxo Kultura 2012-2016 proiektua izenarekin, udalak iraian jarriko du abian kulturetzearen eredua eguneratzeko prozesua, udalerriko kultura ekintzaren ardatz nagusi gisa. Gauzatuko diren lanak 2013ko urte hasiera arte luzatuko direlarik. Getxoko kultura egintza eredua berriz aztertuz eta gaurkotuz, udalak beste helburu batzuen artean kultura sendotu nahi du krisiaren aurrean garapenerako alternatiba gisa eta Getxo markaren sarmarekiko ekarpen kulturala indartu nahi du bereziki Euskal Herriko eremuan. Gobernu talde honetatik abiatutako ekintza politiko arduratsuaren garapenaren arabera kultura eredu berria finkatzeko egingo diren lanen artean elementu berritzaile gisa Getxo barne produktu gordinean kultura jarduerak duen eragin ekonomikoaren zenbatzea sartuko dugu, haren bilakaeraren gaineko epertaineko iragarpenarekin 2012-2016 aldian. Hau da, kulturgintzan inbertitzen denak gure udalerriaren zatuen itxukin ekonomikoa identifikatuko dugu. Proiektu hau egiteko aukera, kulturaren esparruan mundu osoan garatzen, gertatzen, ari diren aldaketek ematen digute, aldaketa horietara moldatu beharra baitugu, eta bertako realitate berriei aurrea hartu behar baitugu esate batera ekipamentu herriak ezarriz. Horiek herriaren eskura izango dira, eta hitz egiten ari naiz Getxoan zuke eta Erroman kulturetxeari buruz, eta ertainera eta Getxon kultura garatzeko aukera berriak zabalduko dituzte. Parte hartzea halaber, udal jardunbidea zuzentzeko ditugun printzipio eta ardatz estrategikoekin bat etorriz, kultur proiektu berriaren egite prozesuak osagai partizipatibo garrantzitsua izango du. Prozesuaren zenbat fase eta unetan, udalerriko kultur eragileen ekarpenekin kontatuko dugu. Eragile horiek dira, jai batzordeak, kulturgintzako enpresak, trebatzeko guneak, musika taldeak, antzerki eta dantza konpainiak eta bar, eta Getxoko kultura esparruko beste eragile garrantzitsu batzu. Gizarte kultura sektoreko elkartearen mugimenduarekin eta udalerriko kultur eskaintzaren erabiltzaileen diren neurrian herritarren laguntza ere izango dugularik.